Kaixo, Maider Gaztaka naiz eta Ugaoko EH Bilduren alkate gaia izango naiz. Ilusioz eta esperientziaz betetako taldea aurkeztu dugu. Badugu esperientzia erakundeetan, badugu eskarmentua kalean eta mugimendu sozialetan. Baditugu arduraz lan egiteko ilusioa, indarra eta prestutasuna, eta agian garrantzitsuena. Herritar xumeak gara, horregatik oso argi daukagu herriaren parte garela eta herritarren zerbitzura gaudela. Guk oso argi daukagu gizarte justizia zer den, eta bide horretan herri honen zerbitzura humiltasunez eta zintzotasunez egingo dugu lan. Beste Ugao hobe eta justuago bat posible da. Guk horrekin egiten dugu amets. 40 urteren ostean Ugaon aldaketa behar eta merezi dugu, eta gu horretara gatoz. Konplexurik gabe, gogotsu eta anbizio handiarekin Ugaotarrak erdigunean izango dituen udal gobernua lortzera. Eta ni hemen izango nauzue, Ugaorako prest, beti herritik eta herriarentzat.